ikusi nuen, segurar honek, aurten beteko dira, 100 urte jaiozala, 100 urte, Segundo Galarza. Segundo Galarza kale batu Lisboan. Eta, garaikidea da 20. mendeko pertsona bat, jazz musikaria, eta merezi du Lisboan, Portugalen kale bat. Tipo importante izan da Lisboan. Eta, pentsatzen dezu, tipo importantea izango zan, seguran ere. Horan zin nintzen, arrebarekin hitz egin nuen, koinatu Lisboarrarekin hitz egiten, nor da, Segundo Galarza, eta deskubritu genuen, Lisboan musikari importante izan dakua, 24 urtekin joan zan... Hala ere, hasierako nire ideia segituz nola ala, horren ikusiko duzu ipuinan hala ere lortzen dudala nola ala sartzen. Eta izan da emakumeekin topaketa bat, eta Sabinarekin batez ere, izan da berezia. Batzuetan gertatzen da, pertsona batekin. Eta behar da baliteke, nik ama justu martxoan hil zitzaidan da, ez dakit alako. Eta, konexio bat, politia. Orduan, nire pertsonaiari Sabina izena jarri diot. Sabina horren baitan bilduak dira beste Sabina guztiak. Hau da, herriko, Rosario, Carmen, Maria Angeles, saiatu naiz bakoitzak emandako elementuak biltzen guztia ez, hori ere beste zailtasun bat izan da. Beste jasotakoan, ipuin labur batean ezin duzu, helburua ez da batean, baina, ze utzia, hipolita zen ba horretzapen hori, baina hori ere bai, hori da, aukeratu behar duzu, eta aukera bakoitza da horako doluti.